Kaixo laguntxoak, zer modu zaudete? Udako oporrak primerakoak, ezta? Bai, oso ondo ibili zaretela badakit, baina badakit ere eskolara etortzeko irrikitan egon zaretela. Nik udan hainbat lekutan ikusi zaituztet. Hondartzan, piztinan, kirola egiten, familiarekin paseoan, eta euskaraz mintzatzen entzun dizuet izan dituzuen aukera guztietan. Bai, sorpresa atsegina, ez nuen gutxiago espero. Zuek bai euskaldun petoak. Hau honela jarrai dezan, olerkitxo bat ekarri dizuet ikasteko eta lagunekin trukatzeko. Baina hori bai, olerkia oparitzeko, ondo baino hobeto ikasi behar duzue ozen esaten. Ados? Laguntza behar baduzue deitu, eta etorriko naiz posposik zuen gelara. Hurrengo batera arte lagunak.